Irrintzi Plaza, Euskal Herria irratian. Entzuten ari garen ahots zoragarri hau, musika hau, Natali artistarena da. Eta hemen gurekin dugu, oraintxe bertan hemen estudioan Euskal Herri irratian. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Ongi etorri, eskerrik asko gurera etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta, bueno, gaur hemen Iruñan zaude, eta esan behar dugu, deus baino lehen, heldu den larun bat honetan, hementxe izanen zarela berriro, Garazi tabernan, antxe eskeniko duzuelako kontzertua. Bai, hori da. Bai, larun bat hontan izango gea, gogo askokin gaude, eta bueno, ea jendia hurbiltzean, berta guri entzutea eta ondo pasatzea. Garena, zuen lehenbiziko diskoaren aurkezpena egiten ari zarete, han hemen kontzertuak ikusten ari gara, eta larun batean beraz, Iruñaren txanda izanen da. Hori da, bai. Horixe, Natali Izagirre, izen artistikoa Natali, bai. Konta iguzu, nor da Natali? Bueno, Natali da 21 urteko neska usurbildar bat, musika asko maite duna, eta bere bizitzan parte dana, kantuak idaztea gustatzen zaiona, jendiai zerbait sentiarazteko, ez? Nola baite? Eta bueno, hoxe pixkat, ezta? Bai. Hori da, eta ez da gutxi. Ez da gutxi. Eta horre zuen disko berriaren promozio horrian ikusi dugu, bueno, bidaietan ideia asko sortzen direla eta kanpoan bizita, gainera, errealitate desberdinak ikusten direla eta ikasten direla, eta zuk aukera izan duzula 2 urtez Estatu Batuetan, ez da, bizitzeko? Hori da, bai, 18 urten ezkanian, Estatu Batuta junitzan, ez, 2 urtez, aurrak zaintzen lan egitea eta bar, eta izan zen momentu bat, hasi nitzana ez, pertsonalki, beste mundu bat bezala ikusi nun, gauza asko ikasi nitun, bai neregan eta bai bizitzaz ez, orokorrian, eta nik uste bai nolabaite, inspirazio hori edo gauza hori eman zialak kantuak egitako garaian edo idaztako garaian ez, zer esan eukitzeko ez, nolabaite. Beraz, horre heldu egin zinen, bihurtu zinen kasi bapatean, edo? Bai, nik uste beharrez, ez? Azkenian familia urrun izan da, lagunak urrun izan da, leku guztiz ezberdin eta berri batean nahi gabeko gauza bat da, ez? Ze joan zinen ikastera, edo? Ez, lanera junitzen, aur batzuk zaintza, famili batekin bizitzera, inglesa ikastea nola ez, eta bai, pixkat, bizimoduz aldatzea bezala, ez, banekan gogua, urrutira jun, eta hori, zerbait berria ikusteko. Eta musika? Noiztik, imaginatzen dut beti danik, ez? Zure historiarekin oso lotua honen dela. Bai, txiki-txikitatik beti danik naiz bai kantatzen, gitarra jotzen hasi nintzen nahiko gazte, eta hori bizitza guztia naiz musikai lotuta, beti euki izan dut, hori ez, amets hori, noiz bai diska bat ateatzeko, nire kantuak iteko, eta bueno, azkenean iritsi da momentua, ez da erresa izaten ez, amestezun zerbait, azkenean egi bihurtzia, eta bueno, sorte hori eukietela, esan daiteke. 21 urterekin eta ja disko bat kalean, ez da gutxi, marka polita da, gazte-gaztea zara, eta ja hemen osatu zu zure lehenbiziko diskoa. Hemen bakarrik ez da, ez zara ditzen noski, eta hemen inguruan lau musikari dituzu, Ixak Arruti, Gorka Mendizabal, Olaia Intziarte eta Andres Insua. Hori da, bai, azkenian, talde bat gea ez, Natali izenpean, baina bai gea talde bat, boskote bat, eta nik uste zorte handia izan etela musikari hauekin lan egitea, ze azkenian asko ikasiet behietaz, nik uste proiektu hau azkenian denona da, eta denok eman dio gure zerbait, eta ez dakit oso pozik gaude hori taldean nola doan, ze kimika daukaun, ez dakit, azkenian familia bezala gea, ez? Denborakin ala bihurtu gea. Baina kantak zureak dira. Bai, kantak egiteko garaian, konposatzeko garaian, Ixak Arruti eta Biok egon geha kantuak iten, baina letra danak nik idatzi ditut, eta hori kanta batzuk guztiz nik konposatuta eta gero arregloak eta jarri jau, eta beste batzuk hori Ixak Arrutik musika indu, eta gero nik hitza jarri dizkiot musika horri. Bai. Imaginatzen dut elkarrizketa guztietan galdetuko dizutela, eta ze estilo duzu, zaila da, ez da? Etiketa bakar bat jartzea, hemen oso kantu desberdinak dituzuelako, oso estilo desberdinak,
zakit, impulso desberdinei erantzuna emanez, ezta? Bai, nik uste gauza bat ona, nire uste zein deuna dala, kantuei, sortzeko garaian nahi zuten hori izaten utzi diegu, ez? Esan nahi dut, ez geha jarri pentsatzen, bueno, kantak izango ja pop estilokoak edo rock estilokoak. Nik uste kantuak sortzeko garaian utzi diola hori kantu bakoitzak bere ibilbidea hartzen, eta horregaitik azkenian sortu dira estilo desberdin hauetako kantuak, ez? Bai, gure influentziengatik, baina baita azkenean momentu hortan kantuak eraman digun toki horretara iritsi gehalako mugai jarri gabe, ez? Eta baita, hori, letrak ere eskatuta, nola baite estilo hortan junbertzula. Baina hori, nik uste dela oso anitza, lehenengo lan bezala, nire ustez aukerak eta ona izan da, ze hola aukera bat bezala dakau denborakin ikusteko zer dan benetan egin nahi deuna, ez? Baina hasierako katalogo hau, nik uste beharrezkoa zela. Katalogoa. Kanta bakoitzak badu bere bizi propioa, bere nortasuna, ezta? Eta ez da gutxi. Natali, animatzen zara guretzako kanta bat egitera orain hemen zuzenean? Noski bai. Aukeratu duzuna, ipar horratzi gabe. Hori da. Ze kontatzen duzu kanta honetan edo zerk inspiratu zintuen? Bai, kantu hau izan zen estatu batutatik bueltan, idatzi nun nik propioki idatzi nun lehenengo kantua, eta bai itzitezun pixkat, estatu batuetara juna horretik neukan egoera hori, ez? Nun pixkat neon nora ezean, esango dugu, ez jakin gabe zeintzan nire tokila edo, eta hori pixkat horren inguruan doa, zure bidea bilatzeko momentu hortaz. Primeren. Bai. Liburupean
publiko gutxi duzu, Natali, baina horixe gure txaloa zuretzat. Eskerrik asko. Ederra, kantua? Bai, berezia niretzat, nik uste. Bai, lehenbizikoa izan da, ez da? Bai, eta asko esateu, ez dakit, ni sentitu nuen gauza asko adierazteitu, eta bueno. Terapeutikoa da, kanta batean, hor, ez dakit, iraumultzea hor zure sentimentu guziak? Bai, nik uste baietz, behintzat, kantu batez ere nik uste beharrezkoa nula, ez, barrunekan edo bizinun hori dana nola baite adierazteko, eta bai lagundu ziala, hori, pixkat barruko dana ateratzen, eta, bueno, nola baite, hori, bai ateratzen, esango dugu. Horixe, aizu, eta zaila da, 21 urteko neska batentzat, disko bat, lehenbiziko diskoa grabatzea, nola izan da zure bidea? Bueno, baditut lagun batzuk musikariak, egin dugu disko hau, eta bapatean Kaki Arkarazo bezalako monstro batekin, zentzu honean noski, grabatzeko aukera izan duzu. Nola izan da? Bai, begia esan, nik ez da zorteduna sentitzen naiz, ez? Garate Estudiotan da Kaki Arkarazokin grabatzeko aukera izateagatik, ez? Kaki Arkarazo ezagutze genuen, ze, usurbildarra da, eta betidanik edo izan dugu harremana berekin, eta beste lan batzutan ere, harremanetan izan gaberekin. Eta hori, esan detena, zorteduna sentitzen naiz, berekin lan hau grabatziaz, nire ustez beak inork ez bezala ulertzen dulako gure musika, eta hasiera batetikan hasi ginean, kantuak erakusten, kantuak bidaltzen, ensaio bat ere etorri zan, ikusteko kantak nolakoak zian. Nik uste hasiera batetikan beak ulertu zula nolakoak izan bertzuten kantak, eta zer eman kantu bakoitzai, izan aliteken, onena izateko, ez? Eta hori, estudioan 2 aste zeon ginen, asko ikasi nun, ni pertsonalki, ze lehenengo aldia zen, disko bat grabatzen, eta, neketsua da, baina asko ikasi nun, eta hori oroitzapen hona dakat. Bai, oso garrantzitsua da konplizitate hori, ez da? Bai, nik uste baietze, batez ere kantuak, denok kantu horiekin gustua sentitzeko, ez? Zu eta produktoria ez bazeate ulertzen, azkenean bietako bat ez da gustua egongo gehatukoan lan horrekin, ez? Baina, guk sorti auki genuen, eta oso ondo juntzan. Horixe. Diskoa da, kalean dago. Bai. Eta orain ze martxa, aurkezpen kontzertuak egiten ari zarete, ze asmo duzu, datozen datetarako, hilabeteotarako? Bai, oraingoz zentratuta gaude aurkezpen kontzertu hauetan, ez orain arte ongea horiek prestatzen, orain gogoz gaude kontzertuak jo, jendearekin lehenengo harreman hori eukiez diska aurkezten, eta ikusi ea zemuz juten dian, jendeak ze erreakzio duen, eta, espero du gustatzea, eta hori, printzipioz hori kontzertuak jo, agian tartean pixkat konposatu, ze, konposaketa lanak nahi gabe, etortzen dianean, baina hasiera batean, kontzertuetan zentratu nahi deu, eta hori, gero ikusia zer datorren, ez? Ez dakau helburu finkoikan, pixkat goaz ikustea, ea zer ekartze egun diska honek. Hori da, lehenbiziko urratsak ematen ari zarete, jendaurrean, eta ikusiko, gero udako denboraldian nola datorren, eta hori guztia. Bai. Dena, nola ikusten duzu gaur egungo musika panorama hemen Euskal Herrian? Ze ikusten ari gara, ez da? Hor mugimendu oso interesgarriak, emakume askotxo, inoiz baino gehiago, zorionez? Bai, hori da. Bai, begia esan, hori nik uste pixkat aldatzen ari dela, eskerrak ez, emakume gehiago aidean ikusten estenatoki gainean, zen ikuste gure lekua bilatu bergenula, eta beharrezkoa dela emakumeok aukera hori izatea, eta gure hitza erabiltzea ez, estenatogin gaudenean, baita ze, orain arte esango dugu, zoritxarrez gizonen mundu bat izan da, ezta? Eta ez dakit, nik uste pixkat hori aldatzen nahi dela, bai estilo aldetik, bai gauza berriak probatzen nahi dela jendia, eta nik usta nago, nola doan. Beldurrik gabe? Ni, bai, bentsat. Eta mugarik gabe? Hori da, bai. Beldurrik ez dauki ber, eta mugarik jarri ez, eta datorrena, etorrikoa, eta alik eta ondona egin aurre horri, eta listu. Zertaz mintzo zarete zuen kantuetan, hor ikusi dugu, ez da, kantatu iguzun honetan, zure sentipenak, bizipenak, hor momentu horretan zure bizitzan, gainerakoetan ze antzeko sentimentuak eta islatzen dituzu? Bai, antzeko dugu, nik uste kantu danak aman komunean dutena dela sentimendu eta zitze egiten dutela, edo bizitzan, bizi ditzakegun egoera ezberdinez, ez? Nik behintzat idaztako garaian beti gustatu izan zait sentimendu ez idaztea, zenik sentitu ez deten zerbaitetaz
idaztea etzait naturala ateatzen. Beraz, idatzi berdet, hori nik bizitu deten, edo, ikusi deten, ez du zertan nik sentitu izan beharrez, baina ikusi deten zerbait horri idazte jot, eta bai kantu danak itzaiten dutela, hori, sentimendu ezberdinez, sentimendu gozonak eta garratzenak bai, pixkat guzti aurki dezakegu diska hontan, baina hori, sentimenduak gehien bat, nik uste mundu guztiak aurki dezakela kanturen batez identifikatuta sentitzeko, pixkat hori izan ebain ere helburua, ez nahi nun jendeak kantuak sentitzea eta kantuekin momenturen bat burura ekartzea edo ez dakit, jendea iristea, ez? Kantuetan esaten duten horrekin. Esaten dute artistak sufritzen ari zaretenean emankorragoak izaten zaretela, ez? Hola puzik zaudetenean baino. Zuk ala ikuste duzu? Bai, igual egia da, nik behintzat izaten da, edo oso pozik nagonean, edo, badibidez, aserren nagonean, edo tristen nagonean, nola esatea, estremonko sentimendu horietan nagonean, orduan ateatzea dana ondoen. Orduan lasai eta bar eta ongi egotea, ez, du inspiratzen horrek. Oso ongi, primeran. Beraz, hoxe, heldu den larun bat honetan, Garazi tabernan? Hori da, bai. Hola, formato txikiko manaldia izanen da, diote, taberna batean, giro horretan eroso mugitzen zarete? Bai, gure ideia da kontzertua prestatuko bezala. Zen ideia da arena, zuzenean, ez? Navarra arena, pabilloia, 11.000 pertsona. Bai, hori gerorako utziko dugu igual. Ez, baina, ez dakit, gogo asko dakau, bertaiatzeko, ikusteko hori jendean erreakzioa, guk dana emango deu, gure ilusio guztiakin jongo gea, eta espero deu jendean gandik berdina jasotzia, ez? Eta ikusiko da, berzen. Momentuz Euskal Herrian barrena, ez da? Bai, oraingoz, hemendik hasiko gea, gero zerbait etorriko balitz, ikusiko genuke baino oraingoz, bai. Horixe, hemen Garena, Garena disko berri honetan, kanta desberdinak daude, batzuk bederatzi dira denetara, batzuk euskeraz, eta beste batzuk ingelesez ere bai. Bai, nik uste igual, esatu batutan egon izan horrek, pixkate influenziatu dula igual, baina, izan da, kanta bakoitzak horrela eskatu ditelako, bete esaten dut, azkenean, kantu bat egiteko garaian, melodiak abestian edo, neri ja hitzak euskeraz etortzea zaizkit, kantu hori euskeraz izango da, eta hitzak inglesez etortzea zaizkit inglesez. Ez, nik hasieran bai pentsatzen nola, igual aukeratuko dut, zer da nonena, baino kantua konposatzeko garaian ikusi nun nahi gabeko gauza bat zala, ez? Etortze zitzaian eta horregaitik da, hola, ez da izan pentsatua, hola teazan eta listo. Osongi, ongi iruditzen bazaizu, despedida egin dezakegu, ingelesezko kanta batekin, Our Song izanekoa. Ezta? Bai. Eta horrekin gure despedida. Natali, benetan eskerrik asko gurean izateagatik, eta larun batean Garazi tabernan dena bikain joan dadila, eta Garena disko berriarekin bereziki suerte ona izan dezazpera. Mila esker.
made it through those mighty fights. I got to be myself and I know who I am. I don't wanna give in twice. La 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 la. Irrintzi Plaza, Euskal Herria Irratian.